Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak, baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Muntekoan txapata txistor papurrakin, tipula karamelizatua eta salso tabaskorekin eginako ogitarteko bat izan behar da. Baina ez betiko ogitartekoa, baizik eta diferentea. Zerriltzea. Odolarekin odolkiak, haragiarekin txistorrak eta gainerakoa idortzeko. Bueno, hasi behar gara prestatzen, gure txapata, txistor papurrekin eta tipule karamelizatua. Hortarako osagaiak, bihartugun osagaiak, hauek dira. Txistor papurra, ogi txapata, edo zein ogia, gustokoa duzuena, tipula karamelizatzeko, 150 gramu, 50 mililitro salda, eta gero gure tabasko salsa egiteko, hori, maionesa, mostaza eta tabasko. Orden, hasiko gara, tipule karamelizatzen. Fine mozten dugu, edo bederen saiatzen gara mozten. Eta olioa botatzen dugu zartainan. Eta suabe egingo dugu karamelizatu gure tipula. Gatza pixko bat botako diogu karamelizatzeko. Eta apalduko dugu sua. Suabe egiteko. Datuko dugu sua. Eta biztartean hemen egiteko dugu gure zistorgaiak zartaginan. Gero du dezala pixka bat. Zerriltzerakoan kostumbrea zenez edo eta denez, esaten dut orain ere jendeak egingo duela, zistorgaia prestatzen denean, jakiteko ongi prestatu den, gatza nahikoa duen eta abar, egiten dena da, masa pixka bat hartu eta frijitu, eta horrela, probatu eberdia gatza nahikoa duen, eta baratxuri nahikoa duen, eta bar, eta bar. Eta hori, zistorgaiak frijituak, eta hortik hartu dugu pixket idea gure bokadilloa prestatzeko. Zerrikiaren gihar haragian koipe gutxien duten zatiek 4-8 gramo koipe baizik ez dute 100 gramoko. Eta orain, salda itzen dugu, eta uzten dugu egosten. Egosten bizpa 3 minuto, 2-3 minuto, bai? Eta gero, soberan dagoen salda kenduko diogu. Itzeten alda salda, oio salda, edo haragi salda bat, edo badeazkiena. Biztartean prestatu behar dugu gure tabasko salsa, eta orden erran dugun bezala,
50 gramo maonesa botako dugu. Amabos gramo mostaza. Horrela. Eta tabasko tanta batzuk. Hasiko dugu pizkia. Eta nahasten dugu dena. Bale, hartzen dugu gure txapata ogia. Hartzen dugu tabasko salsa azpian. Hain gehitzen dugu gure zistorra, ja surkatu dugu pizkat, eskurritu dugu. Tipula. Eta berriz ere salsa pixka bat. Boko dugu bertze ogian. Eta, hona hemen, gure platera. Baltzenekien baztanen zerria hiltzen zen egunean zerriki puskak hau da odolki gibelak eramaten zirela barridei opari gisa? Txapata txistor papurrekin, tipula karamelizatuarekin eta tabasko salsarekin. Errezetaren osagaiak, tipula karamelizatu egiteko 150 gramo tipula. 25 mililitro olioa. Txistor papurrak egiteko 250 gramo txistor papur. 50 mililitro salda. Tabasko salsa egiteko 50 gramo maonesa, 15 gramo mostaza eta tabasko tanta bat. Hona hemen, txapata txistor papur, tipul karamelizatua eta tabasko salsakin egin dugun ogitartekoa. Benetan zaporetsua, tipulak ematen dion ezitasunarekin gozatu eta tabaskoak ematen dion bizitasunarekin arintzen dugu platera. Hona hemen.